Kaixo, ongi etorri Zutunit podcast honen azken atalera, izan ere, kongresuaren amaierarekin batera, agur esanen diogu ere bai podcast honi. Hori da, Edurne, hasieratik esan dugu, ohiko kongresu bat dela EH Bildurena, baina ez ohiko erantzunen bilagoa zela, topatu ditugu, beraz baditugu lanak datozen aste, hilabete eta urteetarako. Eta horretan, beti nabarmendu izan dugun moduan, gure komunitatea, gure kidegoa da garrantzitsuena, eta gaurkoan ere, aukera izanen dugu, beste horietako hainbesterekin egoteko. Hemendik pasako dira bertakoak, nazioartekoak, denetarik izango dugu hemen, beraz, esteragoaz, azken saio honekin. Ongi etorri, Junei Hartzak, Zutunik podcast honetara, saio berezia daukagu. Donostiarra zara, 23 urte dituzu eta Gipuzkoako Ernaiko arduraduna zara, orain dela 2 urtetatik, gutxi gora bera. Mugimendu feministako kidea ere bai bazara, Donostiako piraten parte hartzailea eta Gernika Palestina herri ekimenako kidea ere bai bazara. Lehenik eta behin hasteko eskatuko dizugu zure burua deskriba ezazun, hitz gutxirekin mesedez. Bueno, kaixo, eskerrik asko. Ez dakit, egia esan, ez zait oso errexea egiten, baina esango nuke ambizio handia daukan pertsona bat, oso impultsoetatikan ere funtzionatzen duena, baina, saiatzen naiz beti gauza koherentzia batekin egiten, eta jendearekin, ondokoekin eta kideekin ere egotea, eta bide hori egitea gustatzen zaidan pertsona bat. Aipatu dugu hainbat esparrutan militatzen duzula, esparru desberdinetan, nondik datoz etortzen zaizu zen militante hori? Bueno, egia da, ni Donostiko Alde Zaharrekoa naiz, eta bada auzo bat beti egon derna herri mugimendu bat urteetan zehar forma desberdinak hartu dituenak, baina aktibo, eta gero ere, familiatikan ere, banator familia batetik, tradizio politikoa, ezker abertzaleko familia batetik, eta orduan esango nuke nire izate hori ere sortu dela militantziaren inguruan. Baina, bai 15-16 urterekin ikasle mugimenduan hastearekin batera, sentitu nuen beharra, nahia, desira, gogoa, beste konpromesu mota bat hartzeko, eta horre egin nuen salto, gazte antolakundean ernain militatzera. Eta, horrekin batera hasitzen ja nire mundu berri hau, eta bertatik junaiz espazio ezberdinak ezagutzen, arakatzen, eta, gaur egun nire bizitza beraren erdigunea da militantzia. Familia aipatuzu, bertukoak normalean horiek guztiek eragina handia dute konpromiso hori hartzerako orduan. Erreferenteren bat izan alduzu? Bai, ni banentorren edo ikusten nuen, neukala ikusten ditula gauza batzuk, presoen auziaren inguruan hazi eta ez izen pertsona bada, euskera, feminismoaren baitan, eta hor bereziki izeba neukan oso aktibo, militantzian ere esparru horietan bereziki ibiltzen zena, eta bai izan zen erreferentziazko pertsona bat, edo berak pixkat gidatu zuen ere nire motivazio hori, gero zorionez familia guztiak sostengatu du eta ahalbidetu du nik gaur egun horrela militatzea eta privilegio hortatikan ere aritu alizatea, baina esango nuke izebaren gandik bereziki nahia eta gogoa. Gaztea zara, esan dugu 23 urte dituzula, baina askoz ere gaztetatik hasi zinen militantzia honetan, nolako oroitzapenak dituzu hastapen horietatik? Egia da, Alde Zaharrekoa izan da ere ez nire ingurua laguntaldea ja oso gaztetatikan hasi ginela denak ikasle mugimenduan edo eta mugimendu feministan, jaietan, orduan, gure nerabezaroa sortu genuela edo, junginela eraikitzen ere militantziatikan gu hartu gabe ere hortikan egiten ari ginela. Orduan, bai izan zen udaban, ikasturtea amaitu genuen ikasle mugimenduan nahiko atope, auzoko jaietan hasi nintzen ja txandak eta abar egiten, eta orduan sentitu nuen ja aste nagusiaren bueltan piratak etortzarekin batera nik nahi nuela hori udatik aparte nire bizitza guztian iraietik hasita urrengo ekainera bitarte une oro euki horrelako estimuluak edo sentitu ere nik hori ematen nuela. Eta orduan Gazte Antolakundean hasi nintzen uda amaieran eta hortik gaur egun arte bait.
ziur nago ibilbide horretan guztian irakaspen baliotsu pila bat eraman dituzula, zein nabarmenduko zenuke? Egon dira momentu on asko, txarrasko, baina esango nuke zorionez, edo nabarmenduko nukela bidea beti egin dudala maite izan dudan pertsonekin. Bidean ezagutu dut jende zoragarria, gaur egun nire bizitzaren ere pilarre dienak, baina zorionez bidea hasi nuen jende berdinarekin, etorri naiz gaurkoan Iruñara. Eta uste dut, hori izan dela privilegio bat, gaur egun bakoitza eremu desberdinetan militatzen egon arren, batzu EH Bildu, besteak mugimendu feministan dabiltza tope, baina jarraitzen degula, bakotxe berdina denok partekatzen espazio ezberdinetara juteko. Eta horrekin gelituko nintzake segur. Gainera zure kasuan ez da erraza izaten askotan, baina pausoa eman zenuen zerrendetan joateko, azken udal hauteskundeetan Donostiarako EH Bilduren zerrendetan joan zinen, zerk bultzatu zintuen erabaki hori hartzera? Bereziki izan ziren bi elementu edo bi bide horri. Batetik, bazegoen eta jakina da Donostian ematen ari diren gertaera ezberdinak eta nolako hiri ereduat ikusten nuen, ni aldezarrekoa izan da ere, nola zertan bihurtzen ari den Donosti edo zertara daramaten Donosti, eta ingurukoengan ikusten nuen haserre bat, eta sentitzen nuen, zerrendetan jundan ere ekarpena egin dezakela, bestelako alternatiba bat eskaintzen, bestelako planteamendu bat, orduan, bazegon atal bat, gehiago agian haserretikan eta amorrutikan, baina bestetik ere ambiziotikan, irrikaz, eta agia prozesu izan zela oso polita. Neri asko gustatzen zait jendearekin egotea, eta izan zen ekitaldi bakoitzan, argazki bakoitzan, lehenagoko kafea eta ondorengo poteak, bete ninduen. Eta jakina zen ez nintzela zerrendetan aterako, baina zerrendetako prozesu hori, zoragarria izan zen, eta gainera, sentitu nuen ere agian bazegoela sektore bat, nire kuadrilan eta ordurarte agian politikarekin distantzia bat mantendu zutela, eta ni bertan juteak ere unditu zuela, EH Bildurekiko atxikimendua, identitatea, esen komunitario hori, orduan, izan zen pixkat bi adarretatikan. Interesgarria da, ipatu duzun politikarekiko distantzia hori hain zuzen, askotan gazteriaren artean dagoela, esan ohi da, distantzia hori, zu Ernaiko Gipuzkoako arduradun gisa, nola ikusten duzu gazteriaren papera zentzu horretan eta egoera gaur egun? Nik uste dut gazteriaren inguruan asko hitz egiten dela gaztei galdetu gabe ez, eta nire kuadriak orain kontatu duan kasuan, beraien pertzepzioa zen politikatik urrun zeudela, baina gure eztabaida guztiak politikoak ziren, ez? Orduan, EH Bilduk daukan indargunetako bat bada komunitatea, eta nik uste hortikan jende bat ari dela garatzen, eta Euskal Herrian, baina Gipuzkoara junda, izugarria da dibidez, udal hauteskundeak egin zirenean zenbat gazte argazki atera genitun. Zumaian egin zen ia 100 pertsonako argazki bat, Usurbil, Oiartzun, Hernani, eta ikusten genuen, badela belaunaldi bat, EH Bildun ezi dela, EH Bildun hazi dela, eta zorionez, Ernaiko espazio ezberdinetan, ez, kaleak abertzen dabiltzala iraiaren 8an 4.000 gaztek bete genituen Donostiko kaleak, eta beste hainbat adierazle, orain ere Berriozarren eukiko dugu topagunea, orduan, badagoela gazteria bat, beraien kezka nahiak eta beharrak ere, prozesu independentistaren baitan kanalizatzen dabilela, eta nik uste dela ilusioa, eta dela irrika, eta hori da herri honek behar duena, eta hori da ere mugimendu honek behar duena. Orduan, esango nuke oso momentu hon batean gaudela, jakin behar degula guzti hori lotzen herri honek dituen erronkekin, eta gazteak bertara lotzen, edo beraien militantzia espazioak ere bertan sortzen, baina esango nuke daukagula gazteria bat, ilusio handiarekin, grina handiarekin, eta gogo handiarekin, herri hau, espazio ezberdinetatik modu ezberdinetan eta molde ezberdinetan, baina eraikitzen juteko. Eta hori, altxorra handia da, egia zen, orduan, arrotasun handiarekin. Eta hala da, EH Bildun gazteriaren esparruari garrantzia handia ematen zaio, hala izan behar delako, baina hala ere uste duzu gazteriaren paperak beharrezko aitortza jasotzen duela? Uste dut gazteria bera ere aldatzen ari dela. Eta gizarte aldatzen ari den honetan gazteriaren kezkak nahiak beharrak aldatzen ari dira, gazteria bera sujetu moduan aldatzen ari da, formak aldatzen ari dira,
eta guk jakin behar degula hori irudikatzen, eta zer den 21. mendeko mendean, EH Bilduren baitan, bildu nahi dugun gazte kapa horrek daukala. Ordan, uste zorionez EH Bildun baditugula erreferente politiko gazteak ere, gure hitza modu batera edo bestera, espazio desberdinetara eramaten dutenak, eta baditugula gazte zinegotziak, baina, oraindik badagokigula lan bat egitea, eta gazteek ere, herrigintzatikan eta bestelako espazioetatikan ere, gure nahiak eta beharrak erdigunean jartza, eta horretarako espazioak sortu behar dira. Orduan, uste egiteko dagoela, beti dago egiteko, baina bidea ere, abia puntua ez dela bat ere txarra. Aipatu dugu Gernika Palestina herrikemenean ere bai parte hartzen duzula, eta zoritxarrez azken aldian oso gaurkotasunezko gaia izan da. Zein izan da herri ekimen honetan egin duzuen lana zentzu horretan Euskal Herritik? Gu saiatu ginenez hasieratikan munduari erakusten hemen bazegoela Euskal Herri bat Palestinarekin elkartasuna adierazten zuena, ez? Eta orduan hasieran dinamika bera, plataforma bera sortu gabe zegoenean, parte hartu genuen herri ekimen hortan, eta saiatu ginen guk eman genezakena ulertuta ere, genituen baldintzak eta aportatzen bai humanoki, politikoki, sostengatu genezaken moduan espazioa bera. Gero hortikan sortu zen plataforma, eta hor gabiltza herri ere, mobilizazioetan parte hartzen, espazio horiek dinamizatzen saiatzen ere, ikastetxetara ere eraman genuen auzia, ikasle antolakundeak ere bertan egin zituen mobilizazioak, ordan, bai saiatu era, bertan ere politikoki egotearekin batera irradiatzen guzti hori eta gazteria ere bertaratu zedin egiten diren mobilizazio desberdinetara. Ez da erresa izan, horrelako auzi bat ez delako inoiz erresa, baina uste, Euskal Herriari ez erakutsi diogula badagoela hemen herri bat eta gazteok ere herri horren parte gerala eta mugimendu horren parte gerala. Orduan, saiatu ginen gure aletxoa bertan jartzen. Gauza asko gehiagori buruz hitz egiten egon ginanteke egoten alginen hemen, baina amaiera jarri beharko diogu elkarrizketa honi, baina amaitzeko hori bai, elkarrizkatutu guztiei egiten diegun galdera egin beharko dizut, eta bada Euskal Herriako armarriaren pegatina hau nori emanen zenioke kotxean jardezan? Nik uste jarriko nukela gaur hona etorri geran kotxean, eta emango nioke bertan gauden kide guztiei, esan bezala horrelako bidai asko egin ditugulako gaur bostak batera, eta orduan, egon da jende asko, baina hau kotxean jarri behar denez, eta kotxe hortan kilometro asko batera egin ditugunez, beraiei emango nieke, eta bertan jarriko dugu gero. Primeran, mila esker, esan bezala, Junei Artza gaurkoan gurekin egoteagatik eta ongi pasa gaurko egunean. Zuei, eskerrik asko.